Eixo, rian daiz, eta Bernardo Atxagaren Sara izeneko gizona liburua aurkeztuko dizuet. Atxaga, asteasun jaiotako euskal idazlerik ezagunenetakoa da. Izan ere, bere liburu asko, hizkuntza askotara itzuli dira. Esate baterako, Sara izeneko gizona, sei hizkuntzatan dago. Martin Saldiaz, gure protagonista, lehenengo gerra karlista garaian bizi izan zen. Karlisten bandoko Zumalakarregi generalaren esanetan eta liberalen kontrako espia zen, Sara ez izenaren pean. Historian zehar, kanpamendu karlistan traidore bat dagoen susmoa dauka, eta susmo horrek ardazten du historioa. Liburuaren funtsa misterio hori bada ere gehi garrantzitsu asko jorratzen ditu. Hala nola, mesfidantza, traizioa, errabera... Ui. Oso erraz harrapatzen zaitu historioa, elkarrizketa asko ditu, eta kapitulo bakoitzean zerbait berria dago deskubritzeko. Edo zein gazte edo helduri zuzendua dago. Ima zaitez eta ez utzi bihar irakurtzen hasteko gaur irakurtzea duzuna.